ongi etorriak Zumarragako belaialistiko kulturetxeko areto nagusiontara. Gaur bertaratu gera, ja, ohikoa bihurtu dan ekitaldi batera. Eta gaur bertaratu gera Zumarragari tokatzeko, aurtengoan Iparragirre sarien banaketa ekitaldia, bueno, antolatzea edo organizatzea. Iparragirre sari hau hainbeste urtetan iraun badu, da hemen atzean dagoen, bueno, gure alboetan, eta hor jendartean eserita dagoen lantalde edo erdi familienek egiten duen lanaren atikan. Niretzako ba, lau urte hauek izan da ezagutzen ez duen eremu bat ezagutzea, eta zentzu horretan, ba, bueno, nahi nuen azan, ba, eskertu zuen implikazioa. Jone Txabe jaunaren kasuan, esan poetak zein dotore azpimarratzen duen edo heltzen dion iraganari, eta nola bizitza seinale bihurtzen duen, ba, iragana eta leku bihurtzen duen memoria, ez? Bizileku egiten du berak ere memoria deitzen dugun hori, eta bereziki azpimarratuko nuke bere lanean nola duindu duen eta nola duintzen duen ba, denboraren joate etengabea eta ia beti anker hori, ezta? Eta bizitzan izan duen ba, ibilera ezagutu ondoren ba, nik bi aldiz edo hiru edo lau aldiz kantatzen ditut ba, bere lanak eta bere sariak gerrikoan tarte izango du beak, Jone Txabe jaunak zerbait guri esateko, beraz, jauna zorionak benetan bihotzez. Eta Iratiren kasuan ba, kontua ez da hainbeste igual historioa, ez da, historio on bat asmatzea, hori ere ba, borobiltzen badakielako. Kontua da egilaren begira da, bere ikuspuntua dela hemen bereizgarri, zerbait esentzia, esango nuke. Ederrak ez ezik horregatik dielako importanteak bere ipuinak, gauza esentzialak adierazten dituztelako eta ez pasadizoak. Nik bertan bere ipuinei ikusten diet alako zera fesetako orkestinak eta ez jotzen zuten maitasunezko kanta geldi hoien kutsua, ez? Hola, helduta bezala, ez? Zara matzan zerbait, ia mugimendurik gabe, eta horregatik iruditzen zaite hain ona, eta aurtengo edizioan ere ba hoberena, gure ustez, noski, garantzari gabe. Bueno, arratsaldeon, ba, Berro Eskolan partetik, bueno, labur-laburre aipatu ditut para gauza, guretzako pozgarria da ba, beste edizio bat egin izan lehiaketa honena, gure kasuan hirugarren edizioa da, eta bueno, hiru bi maila bereizte ditugu, 16 beherako gazteena eta gero maila nagusia. Aurten inoiz baino lan gehiago aurkeztu dira batez ere maila nagusian, 12 lan eta 4 maila gazteenen mailan edo. Gazteen maila Mikel Iturrioz etxan izan da ikabaztea, gure Berso Eskolako harribitxietako bat, Mikel. Egia esan, bueno, bere bertsoak irakurtzakoan ez den duen uste bereak izango zianik, bueno, guk ez dugu izaten horre izena eta zeinena dian eta hola ez dugu jakiten. Ba, bueno, bere estilotik xa dendutako lana zalako, oin arte ez ditulako bertsoak egin izan eta bueno, xa darritu gintun bere lan bat ba, saritu izan edo, baina bueno, esan lagoetatik ba, onena bere izan eta ala izan da. Eta Kamasotik gorako maila nagusian, bueno, bilan ziren beste den gainetik nabarmenak edo, eta kasualidad izan da bilanak baitor alpistorenak izan dira ez. Errenteria rapea, bat batean ere ari zen da hor, besotan eta hor, entzun zen plazetan eta itzetik hortzean eta bar. Eta bueno, bitan, nahiko ezberdinak bien artean, bat maitasunan ingurukoa eta bestea hor mugako historio bat hor ba, komet, sarea eta zen horkerra garaian eta bueno, horren ingurukoa, eta gomenda darri iragurtzeko. Eta bueno, zorionak aitu horrein dago lanagatik eta. Eta bueno, besteria, be. 16 urte arteko mailan, lan saritua, beste mundua, eta egilea da Mikel Iturrioz Etxaniz.
Izen buruak beti mugan eta aitortza. Egilea Aitor Albistur Pulido. Narratiba euskaraz, lan saritua Ester eta sariduna Irati Goikoetxea Asura Barrena. Aurrera. Narrativa en castellano, la obra premiada con título La Alambrada. Autor Óscar Alonso Álvarez. Poesía euskeraz, izenburua, Castilloren souvenirrekin jolasean, irabazle Jon Etxabe Garita Zelaia eta saria ematen Gorka Garmendia. Iker Amutxastegi Buruza y entrega el premio el alcalde de Azpia. Eskerrik asko ondo esan duten bezala bai Zumarrako eta Aurretxuko udalei eta baita, bueno, liburu hauek eta lehiaketa hau aurrera eramateko lan egiten duten guztiei. Nire lanari dagokionez esan, bueno, izenburu Ester du, Begoinak Ester izena eduki nahi du. Bueno, kontua da Begoinaren amak, Begoinari Ester izena jarri nahi ziola, Begoinaren aitak Begoina izena jarri nahi zion, eta Begoina orain Begoina da, baina Begoinak Ester izan nahi du. Eta bueno, hortxe izenen arteko ba, joku bat ez. Askotan segurazki galdetu izan digute eta zuk ze izen duzu eta Irati eta gustora altza zure izenarekin eta zure buruari izen hori jarriko altzen nioke, eta bueno, halako kontuak ikustet denoi gertat izan zezkigula, eta hoxe, iaz amonari idatzen nion amonaren historioa papereratu nahi izan, eta amonari eskaini nion saria Urretxun geunden. Aurten amonari ez diot idatzi ez da amonari historioa, baina Zumarran gaude eta Zumarran gaudelako ba, aurten ere ba, amonari eskaintzen diote saria, eta bueno, hoxe, eskerrik asko. Kizu. Ez irakurizako poesiari ematen dio nire buruzapen eta zentzipen horiei ematen diren nolabait ba, poesia edo horako ba, forma hori. Uzan nire poesia, nire jazen min nire poesia egitea. Egitea poesia mahi bat jarritza oso zean egitekoa. Dira, irakurizakoa nire zentzitzen dira. Azen dituz apunte batzu eta gero ba, gertatzen zaiz, ba, ba hori, esatzen dut, amendu mazeria da, eta hori egin zer egin behar dut. Nola baitu izen bide bat eman nahi dioz. Eta hori dut egiten dut, bueno, ba, nola baitu landuko du behitu hau, jorratuko dut, eta emango dio forma bat, eta ja, bukatzeko, bidariko dut, horako lehiak eta batzera. Batu dira batzen ditut, beste batzu behit. Eta nire historia horrein simplea da. Eta nire dut, nire sentitzen poeta. Sentitzen ez poesia gustatzen zaion persona bat, eta poesia berari sentitzen sentzinpen buruzapena, ba nola baiz, idatzi edo forma bat ematen diotzena. Eta askotan sentitzen ez, puxkaz, ba, lotatu zen ere bai. Sentitzen ez puxkaz, bizkarroi ere bai. Iruitzen zen, nabidea puxkaz, beste lanaren inguruan. Baina, bueno, bakutza behar jokua edo ba, ni horrela guarai, horrela egiten dut, eta bale. Nik nire parte xume-xume, eskerrik asko, bi udalei, antolatzaile, eta ba, saritu denei, zorionak, eta ba, nekazio marretu nahiko nuke, ba, bertxupa benen munduan abilen egin nien, argitaratzeari ematen zaion garrantzia lehiak eta honetan, ez da? Gertzen askotan, saritua izan eta bueno, egile izan enetik, ba, gustatzen zaizu, ez da, zure lana, gizertaratzea edo baten batek irakurtzeko aukera izatea behintzat, ez?
eta beti ez dala, eta azpimarratu nahiko nuke benetan den esfortzuri aukera hori behintzat badagoelako, ez da? Eta oso euskarri politan, eta espero ezagun urbaitek irakurtzea. Besterik gabe. Bai, kaixo, bai, bueno, zoriona denei, eta ba, besterik gabe, ba, pozik nahu ekitaldi guztiakin, denakin, ah, bueno, hori bai, ni txandalen etorri naiz, dotore jartzeko ezer asko ez daukete etxen, orduan, ba, txandalen etorreako. Ta, bueno, ba, eskerrik asko denei, eta, bueno, ba, beste bat balin badau, ba, beste bat arte edo. Txapelketa, ben nagusi irabesten zunean, antzita, eh? Eramateko, lehendakariak agurtuko zeitu orduan eta protokoloa garaitu barako dizu. Unako gara. Bueno,